Bueno, oso balorazio ona, ez guk nola ba egin doazen 6 zinego zinbila gehiun gaukitzeko, baina gau, 6-tik zortzia, ba, bueno, balorazia, ba, ora ikusita, ba, oso ona, ez. Oain, bueno, ba, zemati esaten dugu, responsabilitate ardura onditziote da, baina nik besta da ikusten, eh? Igual, 6 bizkarrak ezote dioten hobeto utxiko karga horri irantzuk izin horri, 6 bizkarra baino, eta horren beraz, balorazio oso ona, gude, eh? Bueno, ez dakiz zen batean, alegia, bain, horretan 1300 botoiek ere ez dira harri azpitik. Lehen gertatzena, 8 urtetan boto mordo bat, adibidez, gehiengo batena, egon da kontabilizatu gabe. Baina berez, boto asko hor zehon. Ez, gertatzena baina, aukera bat 8 urte ondoen, aukera bat izan duen jende horrek, ba, nolat bere iritzia emateko, ez, alderdi bati, beak nahi duen alderdi bati, ba, emateko, ba, azaleratu da. Hombre, azaleratu da nik uste, plus handi batekin. Oain, diana, jokoan sartu garen, ba, zinegotzi lortzeko, ba, boto kopurore, hombre, asko batea behar da. Da gureak lehen dikenekoan oinarroen egozon derantzun du, eta gehitu zezkio, ba, nik uste, eako botoak eta etorri dira gure aldeare. Eukarazpanao Euskal Herritarroken garaien, aurreko treguan meni izan zenean, behatzi irion da pasatxo izan zen, Euskal Herritarrokenak, eta hortik 1300 ba, bon, uste, boto gaztea eta etorri dala. Eta eako botoak eta, no, zera koalizioa ikian, ba, nuski, etorri dira, eta geho iu alarreko botoak ere etorriko ziela pentsatzen. Gertatzen hain zortzikin, ba, bueno, askoz gehiago errazten da hori, zortzi bi bat, ba, no, erabateko gehiengo adorek berez erraztu behar du. Baina ez da bakarrik hor geho plenoetan da egin behar nala, handik uste lana importanta dauka logu plenora joan baino lehen, ba, bueno, erritarrekin da gaia komentatu eta hitz egin eta, plenoa baino lehen uste herritarrekin lortu behar dela guk nolabait adostasuna eta adostasun hori iraman gero plenoetara. Eta zortzi zinegotzi eukita ba, aterako diagura. Baina beti ere jendeak nahi du no. Hori beti. Bueno, lehen bizi ikusi beharko doa ze egoeratan da hon, udala, ikusi pixka bat, eta ge hortik abiatu beharko. Ez duk izan ditzakezu proiektu bat beste, baina bueno, hor, dudarek hanka lehen bizi inbehar da nada, ezin proiektuetan sartu baino lehen, ba, ikusi. Ikusi ez da hon ja martxan, oie, zera, lehen di martxen duen, oie, tramitatu behar dalako, eta horrein beharko dalako, eta gero beste, ikusi ba, egoera horren arabera, ba, ikusiko du, ba, nola, zer hildu eta, bar, bueno, hor daude, birikintzako arau susidearen plana lehor dau, oain dela azkeneko plena onartu zen, behineko onartu zen hori, berriz aztertu ingo da, eta, bueno, hortik hasiko gara, eta gero ingurumenak ere, justa garantzia handi izan gula, gero eta garantzia handi hartzen ari dan gizarte zerbitzuen alorra da, horrek, eta gero oso zukutatu zen portanta bizka bat, herriko agente guztiekin balkarrizketa zabal bat egin eta herriko agente guztien norabide berean lanean jarri. Ba bueno, Ibarra da, bueno, suspertzeko eta Ibarra bizi barritzeko eta Ibarra bizi bat martxan jartzeko berriz.